betetzeko dedikat. Sentikortasunik ez zortasunean lagata. Tematagorun uniretzeko dedikat. Sentikortasunik ez zortasunean lagata. Tematagorun uniretzeko dedikat. Hode zaguna bendua laro geita mezortzikarren urtean estatu batuek berriz bombardatu dutela Irak eitatu duzen poliziak hilduela makrebiar bat eta Madrilen fasiste Aitor Zabaleta euskalduna dena eta gorrun nire txeko atetikak sentikortasunik ez hortasunean lakata. Nire txeko atetikat sentikortasunik ez hortasunean lakata. Ikusle geto biakatu tako sobokon gozierra leunak erra ikuskizuna mutatu da mondializazioaren esklabua aiunidiz lotu.